Udarako planak egiteko egunak dira hauek. Gabriel Aresti Euskaltegiak uda honetarako hainbat kampus, udaleku eta barnetegi berri prestatu ditu haur, gazte zein helduentzat. Kirola eta kultura euskararen etengabeko erabilerarekin uztartuko dituztenak. Bilbo erdialdean euskaraz bizi daitekeela ere aldarrikatu dute. Hizkuntzaren ezagueratik harago, hau da, hizkuntza ikaste soiletik harago, beti ere euskararentzat eta euskaldunerentzat erabilera esparru zabalagoak irabazten ahalegintzen garelako. Gaikako udalekuak antolatu dituzte Bilbon uda osoan zehar. Zinemagintza, musika sorkuntza eta DJ udalekuak, saskibaloi argazkilaritza, igeriketa, eta ahaztu gabe gazteentzako euskara barnetigiak, euskara eskolak eta ingeles akademia ere. Helduentzako ere berrikuntzak badira, horien artean Bilbon gaualdian barne izango den Estrainako barnetegia, hiri barnetegia. Tradizioz barnetegi kontzeptua aipatzen dugularik, baserri eta mendi giroak datoskigu gogora. Hau da, nonbaiteko herrigunera jo eta bertako bizimodu eta hizkuntza ohiturak geureganatzen saiatzea zenbait astez. Izan ere, ikasle asko mendialderako joera agertzen baldin badu ere, egia da, beste asko hiriarekin lotzen duela euskararekiko duen lotura. Udako eskaintza hau hainbat elkarteerekin elkarlanean antolatu dute. Eta 27 aukera hauen gaineko informazio gehiago aurkituko duzue gabrielaresti.com webgunean.